Gazteiz gorra Bira, entzun Eskutik eldeta guazen bilo Este mundu batea inor gabe Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute Hau handik hemen gaude denbora geldik nahi Lagunekin beste traba baten bila Kama ilazaitzeko, ondo gaudelako Erritu martxa mundua ezagutzeko Oso dukete, uste, burlako Laurte, ferroko gaztiak bat oste Betiko martxan, erriko kendera udara namean Mila ilusio, binokera gutxi daude Mila arazo, binokera begira daude Ezaio denbora ilazaitzeko Parteko mutila Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute Hau handik hemen gaude denbora geldik nahi Lagunekin beste traba baten bila Zailo kama ilazaitzeko ondo gaudelako Erriti martxa mundura, parketu mundura Zailo bengo nola Gauzak ez diela enerixake Laguna zena oan ezaguna Zerbait berdila inertzia Milaka buelta eman zuen ikusteko Bizarrekin zaudela goian Nekatuan ozitzen berri Indigan unozen Egotena intenara nagozen Ezen, atzokuak aztuta segi Ekiko bankuan gauian alda Nekatuan ozitzen berri Indigan unozen Egotena intenara nagozen Ezen, atzokuak aztuta segi Ekiko bankuan Drogekin jolasten da bilelako Biten bide bakarra bizitza ontako Arazoak lekuan joizutelako Ura huetan igeri ezin delako Borrokan jarraitzen dugulako Mi esker Gazteiz Egunon, eta eskerrik asko bengo Euskaraldiaren aurkezpen honi soinu ederrori jartzeagatik, eta eskerrik asko baitare onera gerturatu zareten herritar eta ordezkari guztioi ere. Elkarrekin egingo dugu Euskaraldia, maiatzaren 15-etik 25-era, eta elkarlanean egingo dugu. Euskaraldia badelako, gozatzeko esperientzia sozial polit bat, Euskara indartzeko, eta gaurtik hasita eta Euskaraldia iritsi arte joango gara elkar eragiten, elkar kutsatzen eta elkar mugitzen. Modu ezberdinetan ere, ahoz aho, zaren bidez eta baita bideo bidez ere. Honela. Ni Mondraukoa naz, izatez argentinarra eta belarri prez. Zabaldu gebenien Klaudiak ezakizien euskeraz. Eta oin ikustekoa da, zela berbetzen dagoen. Bezeroekin. Goxua da. Egizia da, ezautzen gaitxu jendia sartzen danien, txapaga lautzen dagoela. Euskeraz, egitea, zaila da, baina kapaz, ekazikot. Lehen Euskaraldiarekin konturatu ginen, Euskara erabiltzea gure esku zegoela.
Nik uste dut arduradunek ere ohitura aldaketa horiek egitea oso pozgarria dela eta oso positiboa bulegoko girorako. Taldean eginda hizkuntza ohiturak alda daitezke, merezi du. Hau bizi izatea jarrera bat dela izango nuke. Nahiko nukenik jendeak euskaraz egiteko konplejo gutxiago edukitzea. Beitu, badago hemen. Jente asko igual enekiena euskalduna zela eta txapa ikusita esatetu, abitu. Nik esango neuke gure txikinat euskaraldixa batera etorri zira gure etxera. Orain dela 8 urte etorri nintzen Granadatik, y ahora, ya ves. Poliki gure semeak asko lagundu dit. Bidia luzea da, baina benetan merezi da. Euskaraldia, eman izena euskaraldia.eusen. Euskaraldia, elkarte, herri erakunde eta euskalgintzako eragile askoren elkarlana delako, eta koordinazioaz Taupa Euskaltzaleen mugimendua eta Euskal Herriko erakunde publikoak arduratzen dira, eta elkarlan horren berri emateko eszenatoki gainera gonbidatuko ditut Irati Iziar, Taupa Euskaltzaleen mugimenduko lehendakaria, aurrera, Ana Oio Nafarroko bigarren lehendakari ordea eta memoria eta bizikidetza kanpo ekintza eta euskara sailburua gora ere, eta Ibone Bengoetxea, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea eta kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Kaixo, iruroi, zer moduz, egunon. Bueno, zurekin hasiko naiz, Irati? Taupako lehendakaria, mikroa zurea da. Zergatik behar dugu euskaraldia, kontatu idazu? Bueno, egunon, eskerrik asko, etortzeagatik nire herrira, Gasteizera, posposinago hori aipatu behar nuen markatu. Zergatik behar dugu euskaraldia. Zergatik behar dugu. Bueno, azken aldian badakizue euskalgintzako eragileok eta euskararen bizi berritzean mugimenduan gabiltzean guztiok, behin da berriz gabiltza aipatzen urrengo hamarkadetarako erronka euskararen erabilera izango dela, ez? Erabileraren aroan sartuko garela. Eta, bueno, horri begira, bai, gogo eta horietan esaten dugu aurreko urtetan agian ezagutzan edo murgildu izan garela gehiago, edo foko harrakongo da, baina urrengoa erabilera izango da gure erronka. Eta, bueno, erabileran eragiteko euskaraldia da gaur-gaurkoz daukagun tresna masibo eta eraginkorrena. Masiboa dela esaten dugu, 2018-tik 320.000 apuntatuta duk. 320.000 lagunetik gora parte hartu dugulako euskaraldian. Eta eraginkorra dela esaten dugu, ez gu antolatzailea garelako, baizik eta ikerketek ere hori baieztatzen dutelako. Orduan, eraginkorra da batez ere onarpen sozial handia daukan egitasmo badalako, eta, euskararentzat sortu dituelako, euskararen erabileran arau sozial berri batzuk sendotu dituelako. Adibidez, besteak beste, gero eta jende gehiago konturatu da lehen hitza euskaraz egitearen garrantziaz, edo bestela baita, elkarrizketa elebidunak ere, gero eta ohikoagoak dira gure artean, ez da? Txuletilla, ikusteko. Osondo. Euskaraldia berez, arnaz luzeko ariketa bat da, ez? Ez dugu euskaraldi bakarrarekin dena konponduko, ez da? Gainera, ohitura batzuk aldatzera gatoz. Badakigu zaila eta kostatzen dela ohiturak aldatzea, baina gainera ohitura horiek gizartearenak direnean eta zer eta hizkuntza ohiturak aldatzera gatoz. Baina, apurka eta edizioz edizio, lortu dugu jauzi garrantzitsuak egitea, familiaran, lagun artean, bideoan bertan ikusten den bezala, ez da? Elkartetan, entitateetan. Orduan, zergatik behar dugu euskaraldia hori erantzuteko, eraginkorra delako. Euskararen erabileran jauzia ematen eta aro berri honetan ekarpen nabarmenak egiten dituelako. Baina, oraindik asko daukagunez egiteko, eta elkarrekin eginda errazagoa izango delako, elkar mugituz egingo dugu euskaraldia. Oso, pasatu mikroa Anari. Ana, lehendakari ordea Andrea, zuretzako bi galdera, bale? Zer egin dezakete herri erakundeek euskaraldiaren sustapenerako, eta bestetik nola dator Nafarroan euskaraldia?
Bueno, nik uste dute, egun on guztiei, eta, herriko erakundeak gauza askotara sustatu behar dugu, sustatu dezakegula, ez? Uste dugu, eta gainera bi planoetan, ez? Batetik, erakundeen barruan, erakundea osatzen duten kidearen artean, ez? Bultzatzea, eta gero, gure barne funtzionamentuan ere, ez? Eragitea, ez? Eta bestetik, beste erakunde, herri erakundeen begira, eta batez ere gizartearen begira, ez? Azkenean erakundeak zertarako gaude, hori, gizartea eta zerbitzua, ez? Eskaintzea gizarteari, eta hortik, Euskaraldiarekin, Euskaraldia babestu behar dugula, eta gero, ekintza edo neurriak hartzea, Euskaraldiaren helburuarekin batera lortzeko, ez? Helburuak hori, ez? Eta gero Nafarroan, Nafarroa badakizu, ez? Nafarroko gobernuak hasieratik egoten gara, ez? Euskaraldiaren proiektuan, hitzarmenaren bidez, urtero sinatzen dugu hitzarmenaren bidez, hori, Euskaraldiarekin batera, ez? Lan egiten ari gara, zertarako, edo zergatik, hori, gure lerro estrategikoa, azkenean Euskaraldia da, Euskara erabiltzea, aktibatzea, eta gure lerro estrategikoarekin batera, ez? Joaten da. Eta gero, Nafarroak nik uste du berreun entitatea izena ematen ari zaie, eta arlo, eta eremu desberdinetik, ez? Herri administraziotik, kulturatik, kiroletik, zerbitzu orokorretik, eta hori, eta, oraindik epea daukate, ez? Izena emateko, eta espero dugu zenbaki hori, askoz ere zabalagoa izanen dela, ez? Eta beste aldetik, hor, gaur, ez? Hasiko da norbanakoen izena ematea epea, eta, Nafarroaren gizarteari ni du mezu, esan nahi dut, ez? Alde batetik, Belarriprest rola importantea da, garrantzitsua da, eta ez da bakarrik da euskaraz gutxi dakienentzat, baizik eta Nafarroan, naiz eta euskara jakin oso gutxi erabiltzen du segun ze eremutan, ez? Eremu batzuk euskaldun gutxi dagoela, eta nik uste dut, hori, Belarriprest rola hortarako ere erabil gaitezke, ez? Gero bestaldetik bi kolektiboa, hori, mezu bat nahi du, gaztei eta gizonei. Beste, edizioetan gazteak, Nafarroan lauetatik bata euskalduna izanez, baina izena gutxi, ez? Jarri dute, eman dute, eta, nik espero dut, haien konpromisoa, haien irmoa da ere, ez? Euskaraldian barruan eta erabilera aktibatzea, eta horregatik, pentsatzen dut, hori, gaztei begirada eman behar dugula, eta gizonei ere, gizon gutxiago ematen dute, hori. Eta, hirugarrena da, nik uste dut, naiz eta, erabaki individuala izan, auzolana bihurtuko da, ez? Azkenean, gizartean eragiten ari da, ez? Euskaraldia, eta hori ere importantea da. Eta, bukatzeko, heldur urteak, esaten diote, emankorra, ez? Dela, eta, nik espero dut, urrengo astetan, datozen astetan, hori, izena eta, jende asko zede gehiago sartzea beste edizioetan, konparakzioetan, eta, maiatzan, espero dugu, elurrak ez izatea, eta giro epelean, hori, lode horik ez, zabaltzea, azkenean, Euskaraldian, nik uste dut, gure irmoa izan behar dela, Nafarretik batera, eta hori. Mila esker. Ibone, zurekin amaituko dugu, lehendakari ordea Andrea, bi galdera zuretzako ere. Alde batetik, nola kokatzen da Euskaraldia Jaurlaritzaren sustapen planean, eta bestetik, elkarlana hitz-polita da, baina zer gehiago da? Eskerrik asko. Lehenik eta behin, eskerrik asko zuoi guztioi alde batetik, erakundetako ordezkariak, baita ere Euskaraldiaren herri batzordetako kideak, zelanez amaikakoen kideak, eskerrik asko bengo zure abestiagatik, baita ere, eta nola ez,
Euskararen lurraldetako ordezkari guztiei. Posarren poses nago, gaurko hemen dagoen berotasuna, eta kanpoan iten donotxarekin alde batuta, poses. Beno, alde batetik, ondo dakizue, Jaurlaritza bere lehen momentutik, Euskaraldiaren lehen momentutik egonda babesten. Alde batetik finantziatuz, bigarren ez baita ere gure teknikarien jakintza proiektuaren esku jartzen, tokatzen dauenien, eta hirugarrenez oihartzun ematen gaurkoa baita bada ere oihartzun bat, lehen oihartzuna, izena emateko oihartzuna, gero beste oihartzun batzuk baita ere egongo dira, eta nola ez Jaurlaritza hor egongo da. Eta zergaitik gaude hemen, aurrekoek esan dute, ezagutzaz gain orain jauzia erabileran dagoelako, erabilera sozialean. Eta hizkuntz ohiturak aldatzeko katalizadore bat behar da. Edozein ohitura aldatzeko, katalizadore bat behar da. Eta bultzadek eta bulkadek emozioekin lotuta daude, beti. Eta Euskaraldia bada emozioz positiboz esango nuke jositako ekimen bat. Eta zertarako, azken finean erlazioak sortzeko eta konexioak sortzeko. Azkenean hizkuntza erabilera konexioak sortzen ditugu pertsona bat eta beste baten artean. Orduan konexioak sortzeko ematen dugu gure izena eta emango dugu gure izena. Eta alde batetik mezua 3 kolektibo desberdinentzat da, ezta? Lehena gizarte osoari izena eman, ze konexio sendoagoak eukiko dituzue eta zabalagoak baita ere euskara erabiliz. Eta danok behar gaitu euskara. Bigarrenez, oraindik euskarara hurbildu ez direnentzat da mezua. Etor zaitezte, berdin dio, danok behar gaitulako euskaraz. Y lo voy a decir también en español para los que no entiendan euskera. Podéis acercaros, esos que solo decís casi no entiendo nada. Pues pasar de no entiendo nada a casi no entiendo es muy importante. Y os animamos también a que participéis, y si no os atrevéis a dar el nombre, a que estéis cerca. Porque tal vez deis ese paso que para vosotros es pequeño, pero para el euskera es muy, muy grande. Si vous ne pouvez parler pas le français, vous pouvez être avec nous pour aider euskera. Bigarren mezua da, oraindik, naiz eta euskera jakinda, ausartu ez direnentzat, edo beldur direnentzat, edo lotza ematen badizue. Berdin dio, etorri. Ez dago lehen eta bigarren mailako euskaldunik. Ez dago euskaldun zarrik edo euskaldun txarrik. Danok gara euskaldun, berdin dio maila. Mesedez, etorri, gozatu, emozio positibo ez, eta erlazio eta konexio berriekin. Eta hirugarren mezua da zuontzat, guretzat, orain arte parte hartu dugunontzat. Erakarri behar ditugu, orain arte ez ditugunak erakarri. Erakarri behar ditugu euskarara. Eta euskaraldia da tresna, erraminta. Eta zelan egingo dugu hori. Elkarlanaz baita ere galdetu didazu. Egin behar dugu empatiaz, egin behar dugu gutasunetik aparte, gutasunetik atera, eta norbait euskararik espadu ezer ulertzen, berdin dio, egon daiteke, eta gu begietara begiratu, eskua heldu, eta horregia ematen duzku konexioa. Eta zelanez elkarlanean, eta gure leloak, ez dakit non dauen, hemen dago, ondo adierazten du, danok elkar mugituz egingo dugu. Ondo, mila esker txalo bat eurentzako, mila esker Hiruroi, bueltatu zuen eserlekuetara, hemendik, listo, bai. Ondo esan duzu, elkarlanean egingo dugu, eta izen emateari lotuta, Euskaraldian parte hartzeko izen eman behar da, eta izen ematearekin lotutako arlo batzuk landuko ditugu jarraian, horretarako bidatuko dut gurera Goiatzurkijo, zatoz, bera da Euskaraldiko koordinatzailea, eta berarekin, argituko dugu arlo bat. Mikroa zurea da, Goiatz. Zergatik da garrantzitsua Euskaraldian izen ematea, konta iguzu? Kaixo, egun on, eta mila esker gaur ona hurbildu zareten guztioi. Beti aipatu dugu ez, Euskaraldia badala ariketa sozial bat, Euskararen alde
egitetik, euskararen alde egotetik, euskararen alde egitera pasatzeko. Euskaraldiak belarri prest eta hobizi txapa soinean jartzeaz gain bestelako erronka batzuk, ez? Erronka batzuk hartzera gonbidatzen gaitu. Haratagoko lanketa bat eskatzen digu, ez? Txapa jartzeaz gain. Gure hizkuntza ohituren inguruan hausnartzen jartzen gaitu. Baita ere, ariketak iraungo dituen 11 egun horietan ze jarrera hartuko dugun erabakitzera gonbidatzen gaitu, ez? Erronkan jartzen gaitu nolabait. Eta Ibonek ere aipatu du, ez? Badakigu beti ez dela erresa, batzuetan ere ezerosoa izaten dela, baina gutako bakoitzak ematen duen urrats txiki, ertain, handi horrek euskararen erabileran positiboki eragiten du. Eta guk horretan sinisten dugu eta euskaraldiak horretarako ateak zabaltzen dizkigu. Beraz, euskaraldian parte hartzeko gutako bakoitzak izena eman beharko du lehendabizi. Horretarako erraz euskaraldiko webgunean izango dugu aukera, formulario erraz bat beteta, baina gero ikusiko dugu hori zehatz-mehatz nola egiten den. Eta guretzako oso garrantzitsua da herritar bakoitzak, belarri prest eta hobizi bakoitzak euskaraldian izena ematea. Azken finean gogoeta baten osteko erabaki irmo baten berri ematen digulako, ez? Belarri prest edo hobizi izatearen erabakiaren berri emango dugu gure izen ematearekin batera. Eta besteak beste, izen emate hauek, hainbat kontu, ez? Ahalbidetzen ditu. Lehenengoa da euskaraldiaren inguruko ikerketa egin ahal izatea, ez? Ariketaren inguruko eragina neurtu ahal izateko. Horrez gain, izen emateak ere aukera ematen digu, belarri prest eta hobizi horiekin kontaktuan egoteko, ez? Txapak non banatuko ditugun adierazteko, belarri prest eta hobizi horien jarraipena egiteko, tresnak, aholkuak eskaini ahal izateko, izen emateak azken finean ematen digu aukera milaka eta milaka belarri prest eta hobizi horiekin kontaktu zuzenean egoteko. Beraz, lagunok, hemendik gonbidapen bat, gaurtik aurrera euskaraldian izen emateko, erabaki, ahobizi, edo belarri prest izango zareten, sartu euskaraldiko webgunean, bete izen emate formularioa, jaso zuen txapa, zuen herri edo entitatean, eta maiatzaren 15-etik 25-era, elkarrekin, elkar mugituz, gozatu dezagun euskaraldia. Eskerrik asko. Mila esker Goiat. Mila esker Goiat. Dagoeneko Euskal Herri osoan ari da jendea izena ematen bertan jarritako mai berezietan, eta horietako mai batekin egingo dugu konexioa jarraian, lortzen baldin badugu ondo konektatzea, badakezue gauza hauek batzutan ez da bazela bereziki ondo, baina ia Iruñeko lagunak hor zaudete? Bai, hortxe daude. Hementxe gaude, Iruñeko San Anton Krikako 24. zenbakian, dagoeneko jendea hurbiltzen hasia da izena ematera. Adibidez, hementxe daukagu Aritz, aurten ahobizi izateko konpromisoa hartu duena, aurten ere Euskaraldian parte hartuko duzu? Bai, Euskaraldia beharrezkoa dugu Euskarak Nafarroan lekua eta garrantzia ardezan, eta nik aurten ahobizi rola aukeratu dut, izan ere lagunekin batez ere Euskara gehiagotan eta gehiagorekin egitea dute helburu, beraz rol hori aukeratu dut, pixkat interpelazio zuzenak ginen diete lagunei, eta hemendik besterik gabe gonbita luzatzea jendeak ere eman dezan izen Euskaraldian. Hortxe dago gonbidapena, eta dakigun bezala eta dakizun bezala, gaitasuna baino garrantzitsuagoa da gogoa, eta horren adibide garbia dugu, edo ditugu, belarri prestak. Kaixo, Nora, aurten belarri prest izateko konpromisoa hartu duzu? Hori da, aurten belarri prest izango naiz, batez ere nire inguruko belarri prest guztiak Euskaraldian animatzeko, eta pixka bat aldarrikatuz ere belarri prest izatea ez duela zer ikusirik Euskara mailarekin, eta belarri prestak izan gaitezkela pertsona asko, eta gure rolean gustora egon eta Euskaraldia gozagarri izatea.
Mila esker, tira, Sara, ikusten duzuen bezala, hementxe ja elkar mugitzen hasia gara, eta zuen baimenarekin, oraintxe nik izena emango dut, eta horixe. Eskerrik asko. Konexio bat ere badugu momentu honetan, konkretuki Gasteizen mahai ibiltaria jarri delako martxan, badakizuen mahai ibiltariak mugitzen joango da, auzoz auzo, eta hori ere polita izango da. Beraz, saiatuko gara haiekin konektatzen. Maria, aurrera. Kaixo, egun hau hementxe gaude Gasteizko gune ibiltarian, hementxe dako furgoneta ondo aparkauta eta jazta, jendia etortzen nahi da. Bertan, ikusi ditut bi neska zoragarri, eta galdetuko jendea zein dian behaien rolak, aber zer egin behar duten. Kaixo, neska, kaixo. Bueno, Naiur, egunon. Zen izango da zure rola belarriprest, esan behar zu ezta, zergatika belarriprest? Hauten belarriprest, nire lanpostuan oso zaila delako euskaraz hitz egitea, beraz, belarriprest txapa jarrita, jendea jakingo du euskaraz hitz egin dezakela nirekin, eta nik euskaraz jarraituko dut. Zoragarri, ondo pentsatuta. Ezkerrik asko Naiur, eta Naroa, zuen izango da zure rola, zergatik aukeratu zu rol hori? Nirea hau bizi izango da, eta helburua Euskaraldietan urtero den helburua, ez? Euskaraz azten duan harreman bat mantentzea Euskaraldia eta gero ere, bai? Zoragarri, horrela ikusten duzu, gu beste oso batera goaz, así que banoa, Sara. Ikusten duzuen bezala, hasi gara elkar mugitzen, zeutako bakoitzak asko egin dezake gure ingurukoak kutsatzeko edo mugitzeko, izan daiteke WhatsApp bidez, izan daiteke sare sozialen bidez, izan daiteke ahoz-aho, jendea adoretzeko, eta asmo horrekin lagun ezagun batzuek bideo bat bidali digute, ikusiko dituzue aurpeginez ezagun batzuk. Aurrera bideoa. Kaixo, Edurne Azkarate naiz, Oiondarra, aktorea, eta Euskaraldian parte hartzera gonbidatu nahi zaitut, beti delako garaiz. Inoiz ez delako berandu, ikasi duzun hori praktikatzeko, edo ulertu bai, baino erabiltzera animatu ez bazara animatzeko baita ere, euskara ikasten hasteko, eta oraindik erabili ez duzun tokietan lehenengo aldiz erabiltzeko. Kaixo, Eneko Atxa sukalderia naiz, eta begira, Amerikar indigenak esaten abien lurrari buruz berbet jau irien, esala euren gurasoen gaindik jasotako erentzi bat lurre. Baizik eta euren zime alaban mailegu bet. Nik euskararekiko be antzeko edo bardin pentsetan dut. Ez dala bakarrik guk erentzi moduan jasotako hizkuntza zoragarri bat, baizik eta gure zime alaben mailegu bat. Beraz, Euskaraldian parte hartzera gonbidatu nahi zaituztet eta animatu, eta ari ez daila eten, gora euskaldunok eta gora euskara. Euskaraldi honetan espero dutana, aujeritziak alde batera utzi eta lehen kontaktua euskaraz egitea da. Eta biztanena ideala litzateke euskaraz segitzea, frantsesiztunak zerbait falta duela senti dezan. Eta horregatik zu ere Euskaraldian izan ematera animatzen zaitut. Eneko, Edurne eta Zibel, izena ematea oso erraxa da, ez daukazue inora joan beharrik, zuen mugikorrarekin egin dezakezue momentu batean, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, minutu batean egingo dugu izen ematea guztion artean, hortxe zuen aurkietan baduzue txarteltxo urdin bat, QR kode batekin, mugikorra hartuta, oso ondo, hasi zareten martxan guztio, kolan behar dugu, QR hori mugikorrarekin eskaneatuta, eramango zaituzte Euskaraldiaren webgune ofizialera, eta ezin duzuenok edo ez dakizuenok zuzenean sartu euskaraldia.eus atarian, eta bertan iritsiko zarete orrialde ofizialera. Nik ere, nire mugikorra eskuan hartuta, zuekin batera egingo dut, izen emate ofizialean sartuko gara, hori da, ni hau bizia izango naiz, hori txebera aukeratuko dut, izena jarriko dut, abizena ere, posta elektronikoa ere, hemen nire kasuan gezurretako bat jarriko dut, nire pribatutasuna gordetzeko, hori da, posta elektronikoa berriz ere, eta, ohiko datuak ez, sexua,
jaiotze urtea, lurraldea, Aramaio, Aramaio, eta telefono zenbakia. Hemen ere gezurretakoa jarriko dut, nire pribatutasuna babesteko, baina gero etxean beteko dut ondo. Lege oharrak onartu, eta listo, hori izango litzateke izen ematea, ikusten dute hortxe zuek ere hasi zaretela. Nik esan bezala, gero amaituko dut nire izen ematea ongi. Aurkezpen honekin amaitzeko, gustatuko litzaieke berriz ere Bengori eszenatoki gainera deitzea. Eskerrik asko, Bengo. Bueno, Bengo, zu Euskaraldiko 11kakoa zara, zer da hori konkretuki, edo zer esan nahi du horrek? Bueno, lehenengo kriston horia, egoti 11kako hontan aurten, batez ere hori esan zuen bezala, gure hizkuntzan euskara hau bultatzeko eta batez ere erabiltzeko, ez? Eta Euskaraldi garaian, gau ez ere egongo da hau bizi izateko aukera, zeizak, kontzertuak, gau ez ere mugitzen zara? Bai, azkein hori ez, nik uste gau giroan eta latxugula ez, hartutak guk, esango nuke, igual askotan ez dakigula beste pertsonak euskara ez dakin edo ez, eta jugula hartutak guk ohitura txar batzuk, pixkat horrei buelta emateko lehenengo hitza euskara ematea garrantzitsua dela ez, eta pixkat gure hizkuntza hori esan duten bezala leheno erabiltzia ez. Mila esker, Bengo, hori izan dana. Egingo duguna da, Bengorekin agurtuko dugu eta itxiko dugu ekitaldia, beraz eskatuko dizuet, zuen aulkietatik ez mugitzeko, gero argazki bat aterako dugulako denon artean, baina bitartean gozatu Bengoren kantaz, gaina momentu honetan Belarra disko orkesten zabiltza, zorionak, animo, zuekin, Bengo! Mi esker. Bueno, Gasteiz gaurko goiz politia bukatzeko hemen zuekin beste behin, da mi esker mundu guztiai. Mi esker Gasteiz.
Joan igotzen, argazki bat aterako dugu, jarriko ditugu ere letrak, beste kontu guztiak, beraz, handik igo edo mendik igo, bai? Aurrera, aurrera, hasi igotzen. Baina... Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiari ekin.